Finalari begira jarrita dago txapelketa nagusia, Elizondoko lehen final aurrekoa jokatu eta gero Donostiako bigarren final aurrekoa jokatu berri da. Sailkapena hause, lehen postuan Igor Elortza 703 puntu, bigarren Alaia Martin 674 puntu terdi, puntu erdira 674 punturekin, hirugarren Aitor Sarriegi, laugarren 641 puntu terdirekin Jon Martin, bosgarren 629 puntu terdikin Etxaun Lekue, eta seigarren 617 puntu terdirekin Fredi Paia, gaur ere ale txalogarriak eta puntu beroak utzi dizkigun bertsolaria, gauza askoen artean zato eta guzti etorri zaigu holtza gainera, eta horrek eman du jokua gero bertsoaldietan. Puntuazioak horrela, momentuz finalari begirako sailkapen orokorrean 7entzat lekua dago, eta sailkapen orokorra gutxi gora bera hau izango litzateke. Puntuak esan gabe, baina postuak hauek: lehen postuan dago Amets Arzailuz, bigarren Igor Elortza, hirugarren Beñat Gaztelumendi, laugarren Unai Iturriaga, bosgarren Aitor Sarriegi, seigarren Alaia Martin eta zazpigarren Inigo Manzisidor Mantxi. Horiek dira momentuz finalean leudekenak, baina saio baten faltan, Mauleko saioa falta da, datorren larunbaten jokatuko dena, beraz hor ikusiko da, bertsolariak gai diren zazpiko horretan sartzeko, eta gai bai dira, errenka aldatu egingo da, eta gai diren ala ez diren, beraz ikuskizun dago. Gaurko saioari begira, behar bada Elizondoko saioak izan zuen hasierako gorputz hori eta jarraipen sendo mardul hori falta izan zaio. Ondo hasi da, ez da gaizki hasi, baina gora bera xamarra ikusi dugu, zortziko txikian ale politiak ikusi dugu, behar bada Elizondon baino politiagoak, baina gora beratxu xamarra izan da, gero kartzelan berriz ere bertsoaldi politiak entzun ditugu, eta horrek agozapore gozoago utzi badigu ere, indar pixka bat falta izan zaio, eta puntuek nire ustez bintzat hori erakusten dute. Zortziko txikian, hasierako agurrean Aitor Sarriek abisatu du, esanez, Goierri aldean esaten diotela, txartel erdia badaukek, esaten diotela, baina berak esan du erdiak ez duela balio, eta osoaren bila zetorrela. Eta bera oraintxe zazpiko horretan, hortxe dago bosgarren edo seigarren postuan, bosgarren postuan dago, eta beraz arrazoia zuen, erdiak ez du balio, osoaren bila etorri behar da hemen, eta hortxe dago, finalean sartzeko aukerekin, baina oraindik itxaron egin behar Mauleko saioari behintzat. Zortziko txikian ale politiak ikusi ditugu, Jon Martin eta Aitor Sarriegi. Bazkaltzen ari dira, elkarrekin lagunak dira, eta Aitor Sarriegi mobila jo eta bada bosgarren aldia mobila hartzen duela, eta orduan Jon Martin berari begira, ezta. Lehen bertsotik, Martinak esan dio, bazkaria badut, baina konpainia falta. Aitor Sarriegi erantzun dio, konpainia baduela, bere mobilaren konpainia ederra baduela, eta horrela hasi du bertso hori, eta hori hasiera politia izan da, gero amaierala berak esan bezala ies egin badio ere, bertso politia izan da hori ere, gero Martinak esan dio, hau da teknologia berriak eragin diguna, urrunetik gertu eta gertutik urrun gaudela, ez? Ara teknologia berriak zertara ekarri gaitun, urrunetik gertu jarri gaitu eta gertutik urrun. Aitor Sarriegi gorduan pixkat Horaziotik begira, berak esan dio, berak diputazioan lan egiten duela eta bere ardura dela kultura, eta 24 ordu egon behar duela herriaren zerbitzura, ez? Horregatik hartzen duela telefonoa. Orduan Martinek esan dio, zurekin hitz egin nahi dut, baina ez da nola haizu, telefonoz deitzen badizut hartuko didazu. Da oso saio humoretsua, Jon Martin oso ondo eta oso fresko ikusi dugu, eta orduan Sarriegik erantzun dio, bilera bat daukate 4:05 geratuko gara datorren astean. Oso bertsoaldi politia eta bisia asko gustatu zaiguna. Beste bertsoaldi bat Zortziko txikian, Igor Elortzak eta Fredi Paiak egindakoa, hau ere benetan beroa eta jendearen txaloak eragin dituen aita semeak dira. Igor semea da eta Espinineko irakaslea da, eta Fredi aita erretiratu berria eta Espinineko klasera doa bere semearen gana. Esan dugu lehen Fredi zato eta guzti igo dela holtza gainera, eta Igorrek aukera baliatu du eta esan dio, ur botila ekarri eta ez zatoa, bota dio lehen bizikotik, hori egin behar duela. Eta Fredik oso ondo hasi du bertsoa, esan ez dago ardoak egin ez dezaken lanik, eta esan dio semeari ordaindu egiten aldizute honegatik, ez, bera fundizioan ibilitakoa zela, eta bizikletan ibiltzagatik ordaindu egiten aldioten. Semeak esan dio kuloteak utzi nahi nizkizun, baina ez dakit sartuko zaizkizun, aitak esan dio kuloteak badituzu, baina ipurdia falta zaizu, ipurdirik ez duzu,
Eta, bueno, azkenean semeak esan dio, zatik etzara joaten zuen lagunen gixara, tranquil mendira eta perretxikotara. Horrenaitak esan dio, amak bidali duela, semea zaintzera, eta bar, hori ere, bertsoaldi polita. Hortik aurrera, hamarreko txikian ere, gauza politak entzun ditugu, baina gora bera etxu agian, baina ariketa atsegina izan da baita ere, baina kolpeak falta izan dira, behar bada goia jotzea falta izan zaio, eta puntuetan ere Aitor Sarrigik eta Fredi Paiak oso ondo hasi dute euren artearen inguruan eta margolanen inguruan euren puntualdia oso ondo hasi dute, baina gero behar bada azkarregi edo elkar janbeharrean aritu dira eta amaieran ez diote hasierako dizdira hori eman saioari. Kartzelara egingo dugu salto kartzelan lan politiak entzun ditugu, kartzelako gaia nekatuta zaude, baina badakizu ezin zarela gelditu. Nekatuta zaude, badakizu ezin zarela gelditu. Beraz, bertsolariak euren burua kokatu behar zuten nekatuta dagoen pertsona baten paperean, eta zergatik gelditu ezin duten edo adierazi behar ziguten. Elortzak, Igor Elortzak doinu berri bat ekarri digu, esan digu Antxon Balberderen kantu batetik atera eta moldatutako doinua dela, eta ari ere omenalditxo bat egin nahi ziola eta baliatu du, doinu berria. Eta doinu horretan abestu ditu bere 3 bertso, Marokotik etorri eta uretan itsasoan larri ibili, eta lurreratu den pertsona baten paperean abestu ditu, bertso baten amaiera Guardia Zibilak atzean eta etorkizuna aurrean, bestak beste, saio polita eta atsegina entzuteko. Sarriegik Donostian maratoia zela baliatuz, maratoian korrika ari den edo maratoia egin nahi duen pertsona baten paperetik abestu du, baina bihotzeko arazoak dituen pertsona baten paperetik, eta esan du egun batean egin nahi nuke Donostiko maratoia, eta horrela osatu ditu bere 3 bertsoak, baita ere egokia Donostian kantatzeko, bertsolariak egokitzen ere jakin behar du, eta oso ondo egokitu da, eta bertso politak izan dira, eta entzuteko moduko bertsoaldia. Jon Martinek espetxetik iesi eta muga gurutzatu duen presoarena, etxaun lekuek Sevillako gozegre balariak ekarri ditu gogora. Fredi Paiak Jon Maiaren paperetik kantatu du. Aukera polita izan da, Jon Maia txapleketatik kanpo geratu da, eta keinu bat izateaz gain, lehen dengo bertsoan kokatu du, Zumaiako kaleetan pasian zebilela eta bar, eta bertsoaren itsasoan kresalez zailduta nago, baina ternua ikusten dut geroz eta urrunago bertso polita izan da, eta horrela osatu du bere bertsoaldia Jon Maiari keinu hori eginez. Alaia Martinek bere egoeratik abestu du, finalak eragiten dion urduritasun horretatik edo beldur horretatik, eta orain ezin duela galditu aurrera egin behar duela, ezta? Adibidez amaitu du bertsoaldia esanez, saiatu ezkero lortu daiteke amesten dugun guztia, hauek izan dira kartzelako ariketak aurre egin dituztenak, beraz, esandakoa gaur Igor Elortza nagusi, 700 gora punturekin, gero bigarren gotik atzera tartea ondi xamarra, puntu sorta desente atera dio bigarrenari, beraz, hautagai sendoak Amets Arzalluz, Igor Elortza eta Beñat Gaztelumendi direla esan dezakegu, Unai Iturriak ere sendotu egin du bere hautagaitza Aitor Sarriegiri aurre hartu diolako, baina hor dago Aitor Sarriegi, Alaia Martin eta Inigo Manzesi Ormantxi, hori da 7koa, eta saltsa badago, behar badagoiko hautagaiak batzuk sendotuta daude, baina hor badago postu bat edo beste dantza handi xamarra ekar lezakena, eta maulen aterako ditugu kontuak, jarriko ditugu kalkuladorak martxan, baina bertsolariak bertsotan egin dizatela. Eskerrik asko, eta nahi zuen arte.